gurekin dira gure zatean elektropotxotxeko Maitane eta Itxaso, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zemuz, nekatuta edo? Bastante, baitxe energi guztia gau, bera. Así que, Claro, hain goizastea ja, zuen katxarreria denarekin, eta gainera hain altu egotea tonuan eta jendea erdilo sartuko zen hemen, eta zuek hain goian, normala orain zuek ja gainbera batean sartzea, baina oraindik gaua luzea da, Zeitfestak askorako emango du, ez dakit zer daukazuen aurreikusi aurrengo ordu hauetarako. Bai, gorputzak aguantatu dau, parranda. Bai, dutxatu, kainita, eta venga, aurrea. bai. Zer da zuek itxezuena, igual batematik ez daki elektrotxaranga bat zaretela, edo azaldu pixkatxo bat, ola bitz eta nesalditxo baten? Bueno, bixe, elektrotxaranga bagea, guk kantak bertxonatzen ditugu, eta ditugu gure bai maixa pakola asketa batzuk, eta gozatu ditu dugu, eta jazta. bai. Egisa da, gaur, justo, onutze igotzen genden, eta errapa udotu dugu momentu batian zendetela, uste not maixa paitzen, zetaken E-O-A, eta gero para sausarie, zela da, dragostai dintei, baina hor, letra aldatu dut azue, guai egon da, Jendeari asko gusta ez zaio, bai, boierazu, boierago. Desbideratu. Boiera gora eta boiera bera, zerbait aldarrikatu nahi zuen emanaldiekin edo? Bueno, a ver, bai. Alde batetik, gure taldea emakume eta genero disidentez osatua dago. Nik uste garrantzitsua dela emakumeak ere aurre hartzaz, ez dago talde asko emakume bakarrik osatua, eta hemen genero disidentez. Eta gure helburua bai da sortzea espazio bat gu eroso sentitzeko, eta lehenengo fila ere emakumeek hartzeko, eta bai, espazio... Zuen kasuan generoak ez du garrantzirik, eta gainera somatu dugu ze pailazoekin ere elkarlana egin duzue gaur goizean, hau da, Pirritx, Porrotx eta Barimototxekin ere kanta bat egin duzue, hor garbi dago generorik ez dugula, eta egoera horretan, karo, nola sortu da elkarlan hori zuen artean? Zera, batean, goizetik ikusi dugu bideo batean baita ere, nola kanta bat egin duzuen elkarrekin, edo bat baino gehiago. Nik badaki. Nola sortu da zuen elkarlan hori, Pirritx, Porrotx, Barimototx eta zuen artean? Lasartekoa dira. Eta gu lasartekoa dira, orduan gutzako Porrotx da Jose Mari, eta egunderoko tasunen dakau, eta hoxe. Eta baten aita da baita ere? Baita ere. Ez dago gaur gure bonbojolea Venezuelan dago, baina bai da bera aitatxo, izarren aitatxo da bai. Bale, eta pixka baten nik esango nuke baita ere, testu inguru beran moitzen zaten bi talde zaretela ezkenen gauza igualtxuk aldarrikatze dituzue horregatik agian elkarlana edo? Bueno, eta bere bide beste dazkau ere. Hoi da, katxinporretan pare bat abestira maxapa eta, atea genuen eta iruditzaigun ideal behaiekin parte hartzea, gaina izan da hasieran lehenengo gauza indeguna eta izan da punts bat, festivala oso ondo hasteko eta oso gora. Eta halako kolaborazioez berbetan, ze beste artistakin edo adibidez gaurko ze artistakin gustatuko jatzuen halako elkarlan bat aukitzea? Samantha Hudson. Batxalo bero bat. Claro, Hau baina gure emisio goian izten astea, oso ondo. Bueno, bide batez, Zeitfesten gaude, hau festival bada, festival erraldoia, zuen kontzeptua gehiago igual herrikoiagoa da, herritako plazetan edo auzoetan eta eskaintzen den zerbait da elektrotxarangaren mundua. Nola topatu zareten, nola ikusi duzue zuen burua edo zuen proiektua halako egoitza handi batean beken artista hauekin lortu duzue egonkortzea edo zuek zuen lekua topatzea? Bueno, esan biherra dau, Ibon, oindala gutxi egon zirala gurekin, eta etorri zinatenean zendeten halako burbuja batien edo esaten zenduten, ondiok ez dau sinisten, beken jobia dugula, gaur zela sentitzen txari horrekin. Ja pasa dala, eta intzaigu, komentatu duen zerbait izan da oso intenso, oso ondo pasa dut, baina momentua... Oso eroso sintutu gare, bai, nahi beldur pixkat, festival batea ez, bukarri jotze dugu, eta festival batea etorri da, eta hoi, gozakit goizean goizetorri gara, ginen denak plan super urduri ezakit, espazio baten, super handia, jende pila bat ezakitzen, baina gero jendean erantzuna izan da superona, antolakuntzarena ere, así que bai, oso eroso. Sekulako enbidia ematen didazu batez ere zuen lukagatik, oraintxe bertan animal printa jantziko nukelako nik ere gustora zuekin kombinatuta joateko. Non erosi duzu arropa hori, ze bihar igandez ez, baina hurrengo astean joateko presnago baita zuen parte izateko. Bigarren eskuko
Eta hau formoleko. Ostra, tipografia. Formol Formol konpainiaren Edurne eta konpainia. Nola da hauen jaialdien? Album, ez da? Nire bizitzarekin, ezakit zerekin, Best, hori da. Gure gase gabiltza pixkat, ez da? Gutxi gara. Bueno, Zeitfesten gurekin elektropotxotxeko lagunak zoragarriak zorterik horrena. Espero ja, mendik denbora batera ikustea, ze kasi, hasta untan ja bialdiz elkar ikusi dugu, beraz. Zoragarri zarete, eskerrik asko bihotz bihotzez. Eskerrik asko. Ondo segi. Zure musika